Kaixo danoi eta ongi etorri Txorieneko denboraldi berrira. Bai, ze Txorienen gaude, betiko gure kaiola zoragarri eta politau, betiko petardo berdina, eta inkorporazio berri bat, Patrizia Biteli sukaldari gaztea ekarri dugu, eta aurkestea falta zait, Patrizia gure ikusentzuleak, Patrizia Biteli. Bueno, eskerrik asko, gaztia nazela esateagatik, iletxuritxo batzuk atara jat eta ximurren bat, baina eskertzen da pirotua. Giroian gaztearekin jartzen du, ni oso profesional eta gaztearen lan borobildu indiate. Azpimarratu indida, gaztia nazela bai. Baina, bueno, Patrizia, jendea zuri hobeto ezagutzeko, hori ni kosinatzen hasiko nintzak ez. Hemen, azkenean sukaldaritzako programa badau, kosinatzea gustatzen zaigu, beraiei guk nola kosinatzen dugun ikustea, eta honena hasti izango da, ze prestatu behar dugu. Eta errezeta bat. Lehen egunerako aukeratu da nire errezetarik gustokuena. Eta die kuiatxo ravioli batzuk laban, holan betegarri oso interesgarri badaukie, eta tomate saltsa batekin doiaz. Ona. Hau da, egun berezietan prestatzen zuen lagunen dako ero? Bai, lagunak etxera datozenean, hau da, beti jartzen dutzatena, eta zuen jartzen bozue bai, arrakasta izango zuen. Bale, ze pauso jarritu behar ditu, nolengo? Lehenengo, inbidoguna da tomate saltxia. Orduan, tomate saltxia itxeko, gorrito bidogu tipula eta piper berdia. Gero, tomatia gehitu, eta ordu erdira ero, birrindu. Gero, beste sartakin baten, inbidoguna da porrua eta zia zerbak bebai gorritxu. Apur bat kosinatu. Eta, aldi berian bol baten, idiazabal gazta edo parmesano gazta bat birrindu, rikota gazta gehitxu, arrautza bat, eta zia zerba porruakin dana nahaztu. Hori izango da betegarrixa, ez? Hori izango da betegarrixa. Gero, raviolia itxeko, kuiatxua xaflatan... Segona. Osa, pastarik ez dura hileko, gaina glutenik gabeko izango da, betu? Hori da, gluten gabea, eta bastante harina. Orduan, ningu xafla batzuk mandolina batekin gurutze forman jarriko betegarria erdixan, eta forma emon. Badakit pauso asko diela, baina gero oso askaritzen da eta oso erresa da. Zerbait ditan nahi baduzu, ni hemen pitxe lanak egiteko pestatzen, nik hemen kasetari lanak egingo ditut, eta hemen... Ez esan bialdiz, bestela bidaliko zuko zantxera. Harri lana. Bueno, orduan zu lanian azteza, tomate saltzakin lehenengo, ez? Bai, lehenengo zatitxu biot tipula eta piper berdia. Oso, no? Bueno, esan, bota. Ez, gero birrindu inbidogunez, zati txiki-txikixetan besta... Vale, ez da zetan behar. Ez da. Bueno, Patrizia Biteli, izenakin hasiko da, eta izenakin barik, Patrizia Zetarekin gaine, abizenarekin, Biteli, italiarra. Zeiten du italiar batek Euskal Herrian? Bueno, farsante bat naz. Zeniez naz italiarra. Ondo azten gara, da. Gipuzkoarra naz. Patrizia bada Zetakin, dene izan holan jartzen dau, baina nera abizena Barela da. Galdiziatik dator. Beito. Baina, bueno, 20 gara izan, ez dakitzu 20 ezagutuko zeinun. Patrizia Biteli, sukaldari gaztea, Zigorri Turrieta, sukaldari... Zaharra. Heldua. Heldua, bai barkatu. Hori nire amamak erakutzen, zaharrak trapuak. Bueno, sukaldari helduak ez dauela 20 ezagutzen, ez da? Ez da ezagutzen 20, esan. 20 da, oindala 12 urteko Instagrama edo. Bai. Eta hor pribazidadian asuntu egatik eta nire abizena nahi nauen jarri eta Biteli jarri nauen. Ze badau El Padrino, izeneko pelikula bat, asko gustatzen jatela, eta Michael Corleoneen lehengo emaztia, deitzen zen Apolonia Biteli. Orduan ni jarri nauen Patrizia Biteli. Osa, izen artistiko esan dezagun. Hori da, orduan, horrezkero mundu osoak deitzauzta, nire senarrak, nire lagunek mundu osoak deitzauzta Biteli. Hori da nire motia. Programan ziar nahi badoztazu Patri izan biharrian Biteli deitxue bai, erantzuk notzen. Bai, ez? Bai. Patri txiko, o Patrizia o Patri. Oso, ondo. Eta, bueno, hemen idatzin digute, badakizu idatzi aldi guzuela, txorieneabildu.eitb.eus, Albertok idatzi digu, eta jartzen digu, zer da foodie? Foodieak galdetzen dit zuri galdetzeko zer dan? Foodie eske da oso hitz hipsterra, ez? Ez da zu pentsatzen? Zigor, sukaldari hamsterra, osarra, zer da hipsterra? Hipsterra da modernua. Bale. Orduan da oso hitz hipsterra, baina foodie da eskenean, baskaltzia, edatia eta kosinatzia gustatzen jokon pertsona. Osa, zu eta ni. Vale. Eta horrean daude. Bueno, eta da. Hoi bilo bat egizate. Ni foodie. Hori da. Intxopotean ateko dio ostegunean, eta foodie gara. Txorieneko ikusle entzule asko izango die foodieak. Hortaz ziur nau. Vale.
Eta horrela aurkezten zarazu jendean? Ba, ez ematen dozta. O sukaldari moduan? Ez, enaz aurkezten sukaldari moduan ze lotza ematen dozta, eta fudi bezala bebai lotza ematen dozta. Ni ez gustatzen nire buruan... Patricia Vitelli. Ni, behitu Instagramen ibili nahi saltzeatzen, dago bat, food diario. Oso interesgarria gure saiorako nik uste dut. Errezeta pila bat agertzen dira oso interesgarriak, etxean iteko errezak denak, eta... ez dakit, zure antza dauka pila bat bertan hartzen dane neskak, eta beti sukaldian dabil. Bai, ez da, abindua food diario. Baina, bueno, sukaldaria, baina etxean egoteko morukua. Bueno, dano bezala. Bai, egiz esan bai. Ez? Gehionok zer gara hori, ez? Etxeko sukaldariak. Eta hau da hitza, ze bere sukaldaritza ez daukazu ikasita, sukaldean jatetxetan ez ara lanean ibili, holakorik ez zerrez. Ni zuzenbidea hasi nintzen ikasten. Iepala. Osea, sukaldetik guztiz urrunduta. Bai. Orduan, Bilbora joan nintzen bizitzera. Hiri handira. Ni herritxo txiki batek banaz. Orduan, hiri handira joan nintzen bizitzera, monja etxe batera. Iepala. Iepalea. Han ondo kozinatzen dabe. Bai, oso ondo kozinatzen zabian. Sukaldean sartu bazinen ondo ikasiko zenduna. Baina, ez zauen askatasun asko ematen, monja etxekuek. Bai. Orduan, nik nire amai pixu batera joan nahi nahuela joan, eta pixu batera nahi nahuela joan, da holan beti errepikatzen. Eta nire amak esan zuztan, bueno, pixu batera joaten bazara, ni esan zaziko holan taperrekin trafikatzen, eta beraz, kozinatzen ikasi bikozu. Eta holan hasi nintzen, sukalde munduan. Osan, kozinatu edonok egin aldu. Hau da, sekula sukaldean ez duen egin pertsonate, segero jendea ez nik ez daki kozinatzen. Nahi izan ezkero ikasi alda, eta gainera. Bai, azkenean amamai telefonoz deitzen, amai, liburuak begiratzen, internet bai, baliabide hona da, txoriene gure programa be, jendea irakusteko ez, azkenean errezeta desberdinak ondo etorten da. Da azkenean, baliabide horreikin, sukaldaritza ikastia, edonoren eskutan dago. Gaur egun, sukaldean ez duenak egin, ez duelako nahi. Zuk esan, gaur egun interneten, sarean, dauzkazu, 10.000 errezeta, bideoekin nola prestatzen den, nola egiten den dena. Eta ez daukazule interneta, liburua. Zenbat liburu daude, sukaldaritza mota guztietakoak, munduko toki guztietako errezetak dauzkago, barazki jalentzako liburua, dauzkago alergia dauzkaten jendeantzako liburua, dauzkago denetarik, eta ez duena kozinatzen, ez duelako nahi, ze sukaldeak bebai, jendea dauka, etxean, gure sukaldea profesionala da. Baina gurea baino hobeagoak badauzkate etxean jendiak, Bai, badauzkea. Eta liburuen gainean berbaitzen, nik kristoneko kolekzioa daukat. Da, hasi nintzen, kozinatzen hasi nintzen nian 18 urtekin, hasi nintzen liburuak kolekzionatzen, eta hor daukat, kolekzio oso handi bat. Zuk behentzen dut badaukozula, ez da? Batzu bai. Aitak hortik, ama gehiago oine zerrenda apuntatu iten duten, amaten ditutan, aita liburutegian dauzka, ez da gila, 500 liburu ero. Ostras. Eta batzuk nire txian daude, baina amak ezin dauela entzuten, eta geratu diabetiko. Baina baina jasi apuntatzen eramaten duena, eta ero bueltatu inberzaten dut, hartzen dut olan ideia batzuk, eta ero bueltatzen ditut. Baina gara, liburuena mundu badala, eta beti ikasten dela. Bueno, orduan ekarriko itxugu programara, ez da? Bai. Bueno, bitartian... Esan, bota. Bai, aldostazu... Bueno, aurre gosten... Bai, aldostazu nire pintxa izan bizinela, aldostazu urbildu egurezko koieratxo bat? Bai, chef. Horan, apurtxo bat nahazteko. Orduan, hemen txerauko tipula eta piperberdia gorritzen, gero tomatia gehitxu inbiau tomate saltxa itxeko, eta orduan aldi berian, sartakin honetan, jarriko gure raviolien betegarrixa. Izango da porrua eta zia zerba. Orduan, hasiko da hau niretako jarten, zendikan nire lehengo eguna da, eta ena sartzen enteraten... Edo zein duda, galdetu, zu ertaina, bizian... Ertainean. Bale, hortxe. Momentu zertainan, gero igual geitxingotza bapurtxo bat, ze porrua askar erretzen da. Eta beraz jarriko zau porrua holan, zati txikitxotan. Patri, sukaldaria esan duzu ikasin zen duela, baina ezaguna zara sare sozialetan. Nondik etorri zen errezetak sarean zintzilikatzean kontu hori, nola otu zitzaizun, eska kontatu? Esan dutzut, internet azkenean, ni kozinatzen hasi nintzenean oso inspirazioa handixe esan. Bertatik atatzen dituen ideiak, ez? Hori da, orduan pixu batera joan nintzenean, 2009an, 18 urte txokin, sortu nauen nire lehengo sukaldaritza blog bat edo WordPressen, zan gauza bat, oso
kutria. Baina, bueno, hor zauen... Baina, gara hartan zuritzako izango zen, boa. Bai, zan... Lo más. Bai, ez dakiten plan hitzak esan lehiken olan la hostia zan. Bai. Eta orduan, naukonez, lagun asko, biziziela bakarrik, eta esakitzenez, inungo errezetarik, borondate horrekin sortu nagoen bloga, ez? Azkenian hori dana partekatzeko. Eta gero urtietan ziar, joan da hori evoluzionatzen, eta blogetik pasaginen Facebook horri batera, Instagram batera, eta gontxe TikTok eta dana daukat, así que, modernizatzen. Bakizu kanalak eta sare sozialak urtietan aldatzen diela, hor gabiz. Gure edadekoak, nire adinekoak gehiago gara holan Facebookekoak, gero, bueno, Instagram eta batzuk salto egin du, baina ja TikToka eta... Bueno, baina TikTokan ikusten nuen nentzala bakarrik dantza daiteko, baina... Ez, baina informazio pila bat dau. Eta Juan Sanudan Kadizera joan nintzen nire lehengusinekin. Da nire lehengusinak daukie 16 eta 19 urte. Orduan, banabeien Instagramen, pentsatzen modernian nintzela, eta esan zoztien, ze zabiz Instagramen, hori sarrentzako da. Da nik, sarrentzako dala? Ni pentsatzen sarrentzako Facebook azala, baina ez dakizu nun geratu zinen, zigor? Ni Instagramen. Bueno. Facebooka... Egia da, ez dut betetzen jada, lehen neukan, baina hor, bazegoen gehienengo bat jendea, eta ja hori beten nuen, da ja, ez dut erabiltzen ja, Facebook. Bueno, oso gutxi. Baina Instagrama bai, ikusten dutzut. Baina denbora da azkenean, Patre, hori lana da baita azkenean, Instagrameko bai, lana da. Horri bat eramatea, gaina, zuk hor, errezetak egiten dituzu. Horre ez da, edozein, ikusten da, jarraibide bat dagoela, ondo grabatuta, argi, hor edizio bat dago, ez dago bideoa, momentu batean hola grabatuta ez, hori montaia eta badago lana, ez? Horako bideo bat ateratzen. Horregatik hau posik txorienen egotia, ze ona etorri binaz, kozinatu inbiot, da jazta. Etxian, bidixo bat itxen duten bakoitzean, azkenean nik inbiot gidoia landu, nik inbiot grabau, tripode batekin, gero editau, gero igo, bidixoa zintzilikatu, eta azkenean lan pila bada. Baina, bueno, lan atsegina dabe, jendeakin konektatzea, eta baduko bere gauza oso positiboak. Eta txorienen berdina da, zeratik? Bai. Probatu iten du dena. Hori bai ikusten zaio jarten nan, eta disfrutatzen. Eta hemendik aurrera abildu bat txorienen, hasiko gara probatzen plateren bat edo. Nik 7 urte da mazkit hemen, 8 ingo ditut, eta nik lehenengo exigentzia izan zen, prestatzen dana janingo du, ez da? Hombre, hau ezin da bota, Ez bota, baina eta jende aurrean esan, eta inoiz esan dugu, bueno, hori igual pixkat gehiago erregozi eskero, hola nien eskero, bai, eta iazan, ia 8 urtean, ez dakit, 2000 errezeta euro egingo ziren hemen, eta gehienak, ia denak onak. Bate hon bat holan esanteko, bueno, hau nik igual etxean enuke egingo, baina orokorrian, da nosu. Bueno, abera gustatzen gatzun. Seguro, espero dut baietz. Eta bitartian igual, hau dana gorritzen doian bitartian, egingo ditugu kuiatxuan txaflak. Bandolinakin. Vale, perfecto. Orduan, dauko kuiatxo bat, holan fina, eta inbidogu xafla luziak. Vale? Orduan, mandolina jarri bidogu oso fina. Aldan finen? Aldan finen. Labanakin behin leike. Baina nik ez dut asko gomendatzen, zelan haunditxa da eta mandolinak denbora asko aurrezten dau. Hain fin, nik ez dut holan profesionalki horren fin, laban batekin ezin da. Osa, nahi dut esan, horrelako luzeak, luzera guztian, eta dena... Eta berdin egotea. Eta fina berdin egotea, nahiz eta munduko sukaldari honena izan, oso zaila ero ezinezkoa, nik ikusten. Nik ezingo, ni nitzake gai izango. Joango gara honekin itxen. Venga. Vale. Zuretzako dana. Venga. Bueno, eta bitartean, orduan, porroa erregosten, hemen, zehazerbak ez badauzkago, azelga batzuk, edo... Azelga batzuk, bai, azkenean denboraldiko horri berderen batzuk, niri zehazerbak asko gustatzen ga, baina ontsa azelgak be bai, azelgan horrixa, eta bueno, penka be bai, zagatxik ez, ez? Segur ez, hor, zure zare errezetak egiteko garaian, ze oinarri jarraitzen duzu, ze motatako errezetak aurkitzen ditugu, danetik egiten duzu, osasuntzu aldera botatzen duzu, nik danetatik sukaldatzen dut, danetatik kosinatzen dut, kostaten gatitza hori, ikasiko. Danok ikasi behar dugu mena. Danetatik kosinatzen dut, geixen bat zentratzen naz janari osasuntxuan. Baina ezke, janari osasuntxuak dauko ospetxar bat, ez da zu pentsatzen. Beti jendiak pentsatzen dau, ez daukala zaporerik edo aspergarrixa dela janari osasuntxua, orduan nik itxura hori kentzia gurotzat. Erronka bat daukazu bintxo horien, Bai. Ales aurkeztu izuz, ez?
aurkeztu doztazu. Bai. Ba, lortu behar duzu, Ikusiko zu ze ondo... Hau, berai gustatzia. Ikusiko zu ze ondo jaten dauen kalabazin honek, ravioli honek. Lehen, Patrik ekarritu osagaiak alese ekarritu eta boltza bat olan, eta nik esan diot aleseri. Ales, Patrik joan da makillatzea eta osagaiak ekarritu, Patrik, boltza bat eman dit, baina janaririk hemen jateko ez da bezer. Eta zerren, kuiatxoa, piperra, porrua, zian zerbait... Boltza hau, baina jatekorik ez da hemen, ez da? Baina da, beste osagaixak nik motxilan naukolako. Baina bestela ez da inungo munduko gauza arrarori. Nik uste dut mundu osoak daukala etxian, kuiatxo bat, tomatia, ziazerbak, arrautza, gazta, ez? Kasu honetan, idiazabal gazta da, baina beste gazta bat belabileike, parmesanua, edo gurosun gazta. Igual gauzarik arraruena izango zen rikota gazta. Baina jarri zeike bai, hau, ez dakit nola ditzen dan... Gaztan bera erabili alda, rekesoia erberaz dana, erabili alda, ez baduzu errikota aurkitzen, azkenean antzeko bat izango. Bai, gazta fin bat, freskua. Bai. Azkenean erabili bidugu, barruko betegarrixa, potolotxua itxeko. Bai, mozzarella batekin den moldatu. Mozzarelakin ez? Mozzarelakin ez. Ez gustatzen? Ez, likido hori bihar dugu. Ikusiko zu gero teksturia. Orduan, ontxe porrua holan daukogula, gehitu bihotzagu ziazerbak. Eta utzi bidugu beste 5 minututxo. Ziazerbak azkarra huitzeko, gehitu aldotzagu ur edalontzi erdi batero. Vale. Oso, ondo. Zelan zoi askuiatxuak egin. Pillo bat atartzen nahi naiz, bai, ondo ikusten dut. Talde osorako raviolixak itxen gabiz da. Lodieran, ondo. Perfecto. Hau, azkenean gero malgua behar dugu, tolesteko. Lodi iten badu iten dana kraskatu da. Orduan, gero eta finoa moztu, eta horregatik esaten genduen, haula banerekin horrelateatzea. Ezin eskoa. Oso trebia izan bizara. Guk hemen egia zen mandolin hau profesionala da, baina badaude txikiagoak eta txian ere eukiteko, honen erdia dinak, eta horiekin moldatzen zaete baita. Eta prezioz ez dira garestiak, orduan horrelako batekin, oso ondo dau. Gainera programetan ziar, ingo errozeta asko, zenik mandolina asko erabiltzen dut. Beraz, hemen gehitu dutza tomatia, saltxai, joango gara itxen, hau da, nere itxen errezetia. Beraz, bai. Tomatiana, piperrakin. Piper berdia, tipula eta tomatia. Dik etxean, askotan azenario botatzen dio batzutan, izaten ditudan barazkian, normalan kipula beti, kipula eta piperra izaten baitut, bai? Eta batzutan azenario bai. Azkenean... Bai, ematotza toke gozua, ez? Behar da, tomatea pixkat azidua bada, ez? Gero beti tomateai botatzen dio jendeak, ez? Bukaeran goiara kada txiki batea azukreana, eta gehien bada tomatearen azidoak entzeko. Kipulak eta hortan laguntzen digu, barazkia direla eta azukrea badaukate, beraien azukrea, eta listo. Eta gaur bitu, hemen janan inguruan, Julenek erakutsi dizu liburu politxori erosi duena, ez? Nik gomendatzen duen. Beto, oso interesgarria liburu bat lortu du, eta aina, daude, histori pila bat oso bereziak, ez? Bat, beto, gaur honez irakutzen arrautzarekin. Abitu. Arrautzak zehati daukaten forma du. Nik, lengunean, gure etxean oiua hil gendun, garbitu gendun, eta gero barrutik arrautzak ateatzen dira. Izate ituzte, arrautzak txiki hau jaisteko? Hementxe, ekutu, hau, beto, puntua egiten iberduzu, tak, puntua daukaia. Eta oin? Vale, saspira jetxiko. Saspira, horrela. Ya está, listo, markatu. Oin konta arrautzan historizua. Arrautza, eta semia eki onduan egon zan, eta die borobila, barruan dauzenien, arrautza bat baino gehiago izan, eta txikitsua die, oza, die txikitsa, gero tandixea bat, eta borobila die. Berez arrautza borobila izaten da, gero, uniko, atara behar denean, hor, iten da, embudu bat moduan, eta kontrakzio batzuen bitartez, oiuak ematen dio forma, hau. Jo, zelako interesarra izazigor. Beti ikasten da zehozen, beti ikasten da zerbait. Bai, ez da. Ontxe saltxa honei utzikotzagu denboratxo apurtxo bat, eta joango gara hau jasotzen, eta bitartean raviolixen betegarrixa itxen. Vale. Bai? Alesek janari moduan definitzen da, hau da, gaztak erabiliko ditugu, ez? Hori da. Idiazabal beharrean beste olako gazta bat, gorpuz duna bat erabili aldugu edo zein, ez? Olako gran padano, olako bat izaten modu pastari botatzeko genukalan etxean, hori erabili aldu baita. Bai, grana padano, edo parmigiano rillano, edo olako gazta forteren bat, mantxego bat be oso ona, baina, bueno, idiazabal honena, ez? Beti. Orduan, hartuko gazta apurtxo bat, eta hasiko gara birrintzen, fin, hemen ontzi baten.
Orduan, gero, gehitu bidotzagu rikota gazta. Bai. Edo lehen esan duzun moruan, zelan esan duzu, gazta freskuan izena? Gaztanbera. Gaztanbera, bai, erderaz izango zala, requesonero esaten dela, ero gazta freskoa baita erabilialko genuke, ero horrelako gazta bat. Beti urtsuak direnak, erabilialko genuke. Eta bain, Idia Zabala aipatu duzun hortan, bueno, nik hemen publizidade pixkatin behar dut. Gonbida, izan zan Ordiziko feria, urriko azken astelena etorriko da, baina urriko azken astelena baino lehenago izango duguna da, Elizondon, egingo dute baita olako gazta lehiaketat, eta gonbidatu gaituzte epaimaikide moduan jutera, eta, bueno, gazta jarraituko dula, maite dula. Zelako lan politxa, ez? Osa, gazta jatia da geixen guztetan gatzuna esatia. Baina bagu zer dan... Hori da, holan laburpena. Ze zaila dan gaur egun dagoen mailarekin, legunean egon izan, Idia Zabale denominazioko lagun batekin hitz egiten, eta ordizitaz, ez? Aurten, ordizita ezin izan nuen joan, eta zen moduzko maila, eta berak esaten ziren, ikusgarria. Edozein gazta, han aurkeztu ziren, edozein gazta lagun artea jateko bikaina ez urrengoa, eta ja finalean sartu ziren, denak ziren, izan zen puntuazioan alde mininoak, batek irabazi, ero besteak irabazteko. Horren laburpena, ketua? Ketuak irabazten dutela, jarretzen dute ketuak. Bai, niri asko gustatzen ketua. Bai. Egia da, ni natural zalea naiz, eta egia da gaur egun ketu oso onak iten dira, lehen garai batean ketuak ziren, dana hartu jan hori, eta dena keia zan. Eta gaur egun ja, azidea pixkat finagoak egiten, ke puntua daukate, baina gaztaren sabore eta puntu guztiak eta dana hor ikusten da, eta ondo, asko hobetu da ketuetan. Garai batean ketua jan, eta gero dana zan keia. Bueno, hortan ere hobetu da. Bai, presentzia asko dauka, ez da? Nik uste, adibidez, errezeta honetarako Idia Zabal naturala hobi haua dela. Zeolan beste zaporien protagonismoa ez dala kentzen. Orduan, hemen gehitu dugu arrautza, Idia Zabal naturala, eta gehitu bidugu rikota. Nik jarriko ditut 3 koilaraka da. Nik uste dut isadana izan bidala, baina, bueno, badazpa. Jarriko tolan da, hau nahaztu egin bidugu. Oso ondo. Bueno, eta ze kontu gehiago, bitu hemen, Paz Culinary Center. Gure onduan daukau. Onduan daukau, ez da? Oindala egun batzuk, zinemaldia zira. Eta zinemaldiaren barruan behitu zukaldaritza ze garrantzia dukan Euskal Herrian, hartu dutela kulinari zinema tal bat, eta hor bertan 5 pelikula daude, eta lehena bota zuten japoniarra, lehengunen bota zuten bat, japoniarra zan, holako pelikula japoniar bat, eta azkene izango da, hor Perun omen dago, nola daukizena? Virgilio Martínez gure laguna. Virgilio Martínez dauka munduko... Zentral jatetxea, Limakoa. Hoi da. Bigarren jatetxea, the best of 50s. Nola, eso inglese bakeo, ez. Nola ditzen da, inglesez izena, hori listan izena? World's 50... Hor jartzen da, ez da, World's 50 Best Restaurants. Jo, esalako azentua, Gukor izan ditugu Euskal Herrian, Etxeberri jatetxea, around 2 years, bigarren postuan egon da. 2 years ago. Ez, 2 urtetan. 2 urtetan. Nire inglesa ze uste zu. My English is very good, Enauen pentsetan egisa esan. 2 urtean zehar egon zen bigarren, gero 3garren, aurten 6garren dago, eta bello, baina hor datu esanguratsu bat. 16garren Elkano dago. Eta, bello, 2 euskaldun, baina zer sukaldaritza mota egiten duten 2 jatetxe euskaldun. Txingarra, produktua, besterik ez duten jatetxea dira. Ez direla, ez dakit, beste 21 garrena dago, hau Mugaritz dago. Beste sukaldaritza mota bat, ez hor ja gehiago dago, hor ja sartzen dira sapore, textura, ezberdinak, eta sukaldaritza esaten dana, nire lagun batzu esaten moduen, kimizefa. Ez dakit, oso teknikoa, eta bestiak Etxebarri eta gehiago dira puntua, txingarretan puntua ematia, eta produktuan presentzia, ez? Ezara Limaraino joan bihar, nahi baduzu bigarren hori sarixan jatetxea ezagutu, ze Londresen zabaldu zauen oindala 4 edo 5 urte Lima izeneko jatetxe bat, eta oso ondo jaten da. Niena zegoen, baina hori izaten da. Alberto, apuntatu, urrengo bidaia Perura joango gara. Nik Lima aukera nahiago.
Ez da hola diruri? Bueno, a ber, zema behar da hortarako. Eta gainera, aukera oso da, ze Basque Culinary Centerren filme bakoitzan ostian, ematen daue janari tematikoren bat edo. Hartuta pelikulan tematika, itxen daue baskari berezi batzuk. 80 eurotara. Ez dakite eguneroko lando, baina, bueno, okasino lan bereziren baterako oso oso ondo dau. Padre, nik uste du 80 euro lan ondo inbertitutako diru badala. Bai, ez da. Bueno, gure errezeta, 80 euro baino merkeagoa. Askoz merkeagoa eta, bueno, igual goxuagoa, be. Ez dut zau esango baskulinareko jendei, baina nik uste baietz. Eta orduan, hemen daukou arrautza, Idiazabal gazta, rikota, ziazerba eta porruan nahasketa, bota hotzat gatza eta piper beltza be bai. Eta ontxe ingou raviolixen forma. Raviolixak itxen baina hasi baino lehen, hau tablia garbitxuko apurtxo bat. Vale. Rabia onda 80 gradutan esan diazulen, ez, Patri? Bai, jarriko estazu. Pintxe hona da zigorau, Notatzen da esperientzia, Ez, adina da, bakizu, zarrako lakoa gara, ja danira egoten gara. Zu gaztia zara honiokoan da, ikasiko zu. Ai, ama, haitxu behar diena. Orduan, daukau hemen kuiatxo xaflak. Jarriko gurutze eran. Orduan, bat holan, da bestia alderantziz. Holaxe. Eta oin, koiaratxo batekin, betegarrixa erdian. Bueno, koiaratxo bat edo sardezka batekin, betegarrixa erdian. Eta, hori da, ontxe hau, bildu ingo, alde batetik holan, gero holan, eta holaxe. Eta hau gozoa egotetik, egoteaz aparte, politxa ere bada. Behitu, politxa, ez dakotzu inungo pastarik bihar, eta holan jarriko itxugu erretilu baten. Bitartian, hau sukaldauko, kosinatuko, tomate saltxa, gero birrintzeko, raviolixak egingo danak, eta segitxuan gatoz. Tomate saltxa birrinduta daukogu, perrexi jabe moztu dugu, eta ontxe ravioliak dauzkogu laban. Beraz, atara inbiditzugu, eta bukatzeko, bizbaitu zelako aixia. Hollywoodeko aktore batuk ematen dutzu. Hau da, ez dut eta saldu, hemen ikustezuko ian, bakarra daukagula Iñaki hor kamarakin, ez daukagu aizearen zurgagailua da, aldamenetik egiten digu beti. Jentia badaki, zure uleak ibiliko di batzutan dantzan. Bale, ontxe platera apainduko, beraz, kuiatxo ravioliak atarako itxugu. Aber, itxura ona daukien edo, ez dakit. Itxura oso ona daukate. Zaporia beste gauza bat izango da. Zaporia falta zegu, zaporia bakarrik. Baina, bueno, a ver, zure kuadriakoak dena baiezko eman badute txarrezta egongo. Bueno, edo pelotien nahi doztia egin igual. Ez da hitz. Iepa, bai, Mesu hori nire kuadriako entzako, a ber. Hola, botatzen da zu, zaska. Bai. Bueno, hemen dauko tomate saltxa. Orduan jarriko oinarri moruan. Eta zenba gauzatako balio duen tomate saltza bateke. Ez bakarrik arroza, txurian dako eta espagetian dako, baina piper bete batzuk, aragi bolak, albondigak, ulertzeko, tomate saltza danakin dugu, no? Bai, arrainerako, bai, holan bakalau apurtxo batekin tomatia. Zoragarri. Danatarako. Eta orduan, ontxe ravioli pare bat jarriko ditugu tomatian gainean. Zuk razinua zenbateko esango zendun? Zuk ravioli jartzen dituzunean, ze izaten da, sarrerako moduan, bigarren platera hau zen izan? Sarrerako moduan, ze gero plater principal baten aurrian jarriko nauke. Edo bestela, hau izaten bada zure plater bakarra jarriko nitxun, 6, 6, ez dakit, bakoitzan arabera hori bai, bakoitzan gozian arabera, ez? Eta gaztakin azkenean, bueno, hau harina be, beteko dugun, platerra. Ez da, ontxe jarriko zau perrexila, gainetik, apurtxo bat apaintzeko, albaka izaten baduzu, hobeto. Vale. Eta albaka izan ezean, zer egin moldatu gara? Albaka olioa. Eta albaka olioa izan ez gero, alduzu jarri oliba olioa. Txorrota da, hon bat. Bai. Da horrekin nahiko. Orduan jarriko zau apurtxo bat gainetik. Eta gure platera, listo. Itxura? Itxura goxua. Esan gotzunik gozua, bera. Ontsa zibigara probatzen. Bai. Nik Instagrameko, hori Patrizia hori biteli italiarrak. Dana agertzen da beti jaten. Lehenengo gainera holan agertzen da, ez? Lehenengo jaten. Eta gero errezeta. Hori da, baina nire Instagramen itxenotena da, labana ez tozu erabiliko, lasai. Dana mokadu baten. Hau sartzen zara? Baina,
oso fina gara. Bai, ni ikusten zu hemen, 16 punto dekoaz, deko eta oso txikisa. Saiatuko naz. Labanakin nahi oso. Ez, baina, esaten izut, gure zuzendari jauna oso fina da. Eta holako gauzak iruditzen zaizkio pixka da. Aurrera? Ez, behitu niri, hola. Nik labana erabili bihot. Bai, arpa jodatu, sentitzen dut. Oso da, Bueno, denboraldi berri honetan, Patrizia aparte, berrikuntzak gehiago badauzkau eta bat izango da, bigarren errezeta motz bat izango dela eta beti ingo duela besteak, ez? Eta oraingoan niri tokatzen zait. Duela bi aste, o pasan astean, ez dakit Tenerifeko txiloe Tenerifeko ikusi zenuten, eta bertan ezagutu genuen almogrotea. Berz almogrotea gomerako errezeta bat da, eta berai egiten dute bakarrik hauntz gazta eta piperbeltza. Baina guan egon ginen, Sandio jatetxean eta beraiek gehiago egiten da, tomatea hartzen dute, tomate freskoa, zuritua azala kendu, gero hasiak eta kentzen dizkiote, eta egiten dutena birrindu gazta hau, hauntz gazta izaten dela, ondua beti, eta esaten dute pixka pikatu inbar duela. Inbar da potentea, bai. Eta gero kumino pixka botatzen diote, eta baita piperrotz gozoa. Piperrotz gozoa. Beraz, hau ez da almogrote normala, baizik eta almogrotea, baina San Diegoko jatetxiana. Bai, San Diego jatetxia, eta hau izango da, pixkat, izango du, lehengo gaztazarra. Gaztazarra gaur egun oso krematxua da, eta ez da, nik uste ja hau guztientzako ero dela. Gare batean gaztazarra zan, gaztazarra. Oso potentia. Oso potentia, eta hau indute pixkat, jende guztian dako gustura egiteko, ez? Eta hau da, justo jatetxe horretako, onginen sukaldariarekin, da berak esan zian, mira, nik enten dudana, zigor, hartu, gazta, pixka txikitu, gukin duguna. Bon, gero, holako robot batean sartu, eta gehitu, kiloko tomatea erdia, 500 gramo. Bai. Birrinduta eta ja, zurituta eta dena. Eta tomatia azala kendu eta susta. Bai, egin du, galdarreztatu egin du, galdarreztatu, azala kendu, hasiak eta kendu izkiot, eta dena hemen batera jarriko dugu, kumino pixka batekin, piperrotzarekin, eta berak esan dugu, ekilore olioa, oliba olio suabe bat. Bai, bestela presentzia asko aukiko dago, zapore horrek. Eta gaina, gerak nola hitz bat erabiltzen zuen, bestela bai, se te puede trancar. Trankar, potoldu edo... Potoldu eta mostu moduan inaldala. Mahonesia moruan. Bai, eta gatzik ez botatzeko. Ze berez gazta hauek, ja ondua egotera janiko gazia dira. Orduan, berak komentatzen dik gazta esan zian ez botatzeko. Bueno, kaso ingotzau profesionala da berata. Oso. Berara, juten direnean, bakizu gaur egun turismo bulegoak eta juten direnean ferietara eta horrela, eramate dituzte herrialde bakoitzeko sukaldariak, gaur egun sukaldea toki guztietara. Eta Tenerifekoa juten direnean hortik, bera eramaten dute. Bai. Tipoa bazekin. Orduan showmana dabe bai. Nik uste nuen saltxero, guk hemen dako, bainat horrematxean, laguna. Eta hori juten da, Bizkaikoak eta juten direnean hortik, bera eramaten dute, eta bainat egozo ondo saltzen du, esan Euskal Herria, eta bera, ez? Eta gure laguna, txorienen hainbat aldiz izan dugu, eta bera saltxero, eta gustatzen zaio hitz egitea da. Hau, esan duen, nik iruditzen zitzaian pixkat, lotxatixa, baina langile fina, eta dena berak ikasitako, Hau zan, bitorra lehen Etxebarri jatetxea aipatu du, berak ere olako erretegi badauka, eta berak ikasi du beti, 15 urten euskanetik hemen sartuta, eta ikasten, hori, azkenean esperientziatik, ez da? Esperientziatik. Esperientziatik beti ikasten da. Beti, zuk. Nik nahi nahuen esan, baina bai, nahi bai. Ze patri. Bai. Zukorra aurkezten dituzun errezetan artean, batean bat, egongo zan esango zen dura. Hau, ez da. Baina txorienen be igual, egongo zen olakon bat? Hori ez gero ez da grabatzen. Behitu, nik bat, eta jendeari izaten, jende galdetzen, txorieneko errezeta zen moduzkoa, behitu, harria 5. etorre zen dela. Zein? Harria 5. Ez da izun, ordan harria. Eskolaria. Bai. Horri biltzen dala, herri kiroletan da. Eta berarekin ingen duen, mac and cheese. Amerikarolan plater bat. Dala, makarroiak, eta gero da, esne kondentzatua gaztarekin. Esne kondentzatua dultzia hori? Esne kondentzatua gazta pila batekin. Ziur zau? Saltza horrekin, bai. Horrela, liburu batetik aterata.
Probatu den dobilok. Behintzat irakurtzean ez dauka zentzurik, eta entzutian besta. Hauan ez da hitz. Ez, baina nik pixkat errezeta enuen ondoen. Zeka, neurretzen, kantidadia ikusten dintuen, eta gazta zan esageratua, pila bat. Baina gazta hori bota egin behar da, gozoaren puntua pixkat jateko, ze bestela, guk egin duena zan, zagen du, jateko modu ziok, baina nik abetxian ez diatengo, ez, nik etxian ez dut egin sekula gehiago. Hori paino lehen? Ni egon pintxe moruan hori, ogisa xigortu? Bai, xigortu bezaz, bai. Tostada batzuk ingo itxugu. Hemen broma txar bat eukin godu, xigortu. Xigortu. Oso horazio. Eskerrik asko, aprezia. Bueno, horrelako robotik ero ez daukazen nuentzako ero, erabili aldituzue, betiko eskuko robota ero nahi duzuenakin, Hemen birritzen jungoa, eta gero ikusten dugunean dena txikituta dagoela, olioa jungo gara gehitzen, eta azkenean da gazta pate bat bezalako izan ozan, hau. Eta, bueno. Azkenean lehen esan duguna gonbidatuen dako hau, jartzen bozu hasiera baten. Sarrera moduan. Bai, sarrera moduan. Zoragarri. Eta ia da, han toki guztietan atarazi guten, eta asko gustatu zitzaigun, Bai, ez? Ona, ikustu zi, nik olio tanta botako diot, askorik ez? Beraz, Tenerifen eta zeda, adibes, Mediterraneo aldian, jartzotzuen leku danatan, alioli da ogisa. Tenerife aldian, amogrotia eta ogisa da, edo nola ataratzen dabe? Paparroa mojo pikon mojo berre, eta gero, almogrotia, nik irena Kanaria ruartetara urte asko damazkit bidaiatzen, eta lehenengo Tenerifen probatu nuen almogrotia, nuen ezagutzen. Zen mojua bai da, hola, Tenerifetako tipikoa, ez? Baina Kanaria ruartetan, paparroa. Hori da, baina nik almogrotia ez dut sekula entzun be. Beraz, entzun eta probatu, eta gustoko baduzu, agertu alzara, holako zure Instagrameko horrelako oso bat hauan sartzen. Nik lehen indotzut, kuiatxo ravioli oso bat jatia. Zuk ez tostaz bengo tostada oso bat jatia, ez da? Zatitxoren bat. Zatitxo bat. Mokadutxo bat. Azkenean iten dena da, gero jartzen da, holako kenel, holako arrautzatxo batzuk egiten dituzte, eta gero hortik pixkat ogian igurtzita. Hori ja, zuen eskura, baina... Baina, gozaltzeko bet tostada baten holan goitik jarritxa, ez da txartu egon behar, Eta gero lanea honak. Ideia moruan. Egun ondan hori. Tanako. Eta zego esaldu baso. Gaurre almogrotia gozalduek, ez? Gaurre un aguakatia eta gozaldu, da, Patri? Bai, a ber. Bale, ikusten duzu zer errexadan errezeta hau, gure patea listo dago, eta hori izango zen. Atera? Da, hauntz gazta espadugu aurkitzen beste gaztaren bat be, jarri bilaike? Ni parmesanokin egin izan dut hau etxean, eta goztua eratzen da. Bai, behar du izatea, baina lehorra. Gazta lehor bat... Lehorra eta potentia. Eta potentia, sabore izan behar du. Eta egia da, bueno, badaude, oza, onduak eta, baina idiazabal batekin ere, erronkariko lehor hoietako batekin ere, hau gozo behar. Azkenean, baina, berezia dana da kombinazio, ez? Azkenean ikusten hemen, tomatea, ni egizan gaztarekin, ez dakit inoiz eskonduko nuke, jarriko ez, pasta baten, zera? Pasta, tomatea da gazta inoiz? Ja, baina ezberdina. Ez da ezberdina. Kombinazio hori beti da irabazlea. Bai, baina tomate saltza da, kasu hortan zukin duzuna, lehen bezala. Hau izango zen ja tomate freskoak, Berdin da. Tomatea da gazta beti... Bai. Bale, oso ondo. Egun baten itzien dugu, zeratik, ze pasta mota behar dien saltzen dako hobiena. Bai, hori, baki. Zeratik entzen dien batzuk hobeto eta... Bueno, bain biko hiar hartuko ditugu. Bai. Zer modu da gure hobi xigortua. Bai, itxura, perfektoa. Ixa erreta. Ixa. Hemen inoiz ez da, hori ikasiko zu, txorienen inoiz ez da ezer erretzen. Ez da bestera mostu itxena da berrez azten da. Ez, karamelatu iten dira, puntua pixka bat pasa, horrela nahi genuen. Joan gonaz gutxinaka ikasten, hemen terminologia berez ixa orduan. Ikusten duzunean holan ogiba pixka dola metza, hau da puntu emain nahi eroan txigortua, gero hauan sartzen danean crunch egiten duela. Hau da nik guren hauen puntua. Hori da, perfektua. Orduan nintxe zabitz kenel batzuk itxen. Kenela holan, kristianos, zeda. Zerdan. Zeda kenel bat. Kenela berez? Kenela hitza, zeda, inglesa, frantzesa. Frantzesa da, eta berez, horiek izango zen, kenelak errezeta bera izango zen, hauek egin arrautza botako zen, eta uretan egosi egiten dira. Osa, kenelak izan aldie, arraianak aragi batzuk egiten duzu ore bat, zeinek izaten duen aragia barazki batzuk erregozita dana. Gero, arrautza botatzen diozu horri, nahastu egiten duzu,
kenelak hartu eta salda bat eukiten duzu bero-beroa. Botatzen dituzu, eta egiten dana da, inokiak bezala ero. Gero bera juten di aurrena, gero gora etortzen die, eta egiten da egosi. Baina, kasu honetan bakarrik da formia. Bai, formia bakarrik emoteko. Hori jatetxeetan da izoskiakin da bak, izo egiten dutela, hori gustatzen zaila izoskiakin, baina teknika ezberdina, hor hartzen zuen da. Orduan jarriko itxuzu lau? Edo zema jarriko itxuzu? Alesek errezetau probatuta. Orduan, hori kontutan izan da... Sortzi, amar... Bueno, izango da, hau guretzako eta hau hemengo dana beretzako, eta bera da garbitze juten. Eta hogisa, nola gure zu jartzea? Hola, hor, plater batean nahikoa. Hola xe? Bai. Ondo. Eta listo. Hemen laban pare bat atara hau igurzteko. A ber. Eta indogu, guria. Barkatu. Lehenengo saioa junda. Patri, ze modu lehenengo saioa? Hasieran urduri zeinean. Gero ja, Juana sartzen apurtxo bat, baina nik nahi dut probatzea. Zuk nahi dia prodozu, beraz, nahi hau probatzeko gogoa dauke ja. Etxian bezala, sartu duztela, hor lasai. Bai, ja. Hartu. Bueno, hartukot, hori zatitxo bat. Vale. Holan txikixa. Eta ni behira, zuen zain presiñoa sartzen. A ber. Kontu, zea? Erregado. Abillo nik ikesi betorra jartzen zuen. Fina izan bizara. Bueno, ikasten jugunaz. Ni ikasteko presno. Baina holan, aurpegisa dizimula baldot. Gezurra, oso goxua dau, zigonetan. Sorionak. Bueno, sorionak zuri. Eskerrik asko txorinera etortzearen. Zuek jarraitu hor. Eta musu handi bat. Arte. Hor.